Laurideak hemen zireztenak edo telebistaren medioz guri juntatzen zireztenak. Igande hau deitzen ahadugu Samariar onaren igandea. Alainan, evangelioan, entzun dugu Samariar onaren egimideak aipatzen dituen parabola. Guretzat ere, jenkoaren hitz hori, jadanik lehen irako gaian entzun bezala, zure ondo-ondoan duzu hitza, zure ahoean eta bihotzean, zuk bete dezazun. Evangelioan, lege gizon batek nahi luke Jesus hutsean gauzitu, eta hortakoz bi galde egiten diozka. Rakasel jauna, zer egin behar dut, betiereko biziaren jardesteko. Eta gero, nor da lagun urkoa. Jesusek parabola konatzen du, eta berak galde bat egiten, hiru horietarik zon izan da gaizteginaren arterat erori gizonaren lagun urkoa. Ez da beraz, nor da lagun urkoa, baina nor izan da lagun urkoa. Nori hurbiltzen gira. Jesus bakarri da Samariar ona. Harek ikusten ditu besteak. Bestek ikusten ez zituztenak ere. Hala nola haurrak. Jesusen demoran, uste zuten haurrek ez zutela baliorik. Eta Jesusek haurrak hartzen ditu bere besoetan. Eta erraiten heiena dela jenkoaren erreinua. Jesusek Zakeo ikusi du arbola baten gainean. Eta haren etxerat joan da bazkariz. Ikusi du ere itxua. Bestek isilarazi nahi zutena. Eta hiek erran diote gero, arkuraia, deitzen zaitu. Jesusek ikusten du, eta sutiarazten, egen nahi baita pizten. Aita batek bezala badoa, seme galduaren ganat. Arzain ona bezala badoa, ardi galduaren ganat. Igande huntan, onak dezagun Jesus jaunaren behakoa. Hura dugu Samariar ona. Eta gure begi itxuak edo begi itxutuak sendatzen ditu. Onak dezagun, Jesus salbatzailea. Eta gogotik onak ere, etor dadien gure gogo bihotzen eta harimen irekitzerat. Haren presonari. Igande hau izan da dira zinezko fedearen igandea. Jenkoa heldu guri buruz, ez bazter etortze hori. Behinan bigarren gauza txikitzen dugu gogoan, ez da ise behako horren ukaitea. Parabolako apesa, beti presan. Hua bezala gu ere beti presan gira. Eta lebitarra bezala, gure eskuak zikin beldur. Onar dezagun, Jesu jaunak erakutsi daukun eta ireki daukun bidea. Haren begiekin, haren eskuekin, badugu zer egin, badugu ere egiteko ahala. Ahoa bilori gabe, gure hitzak izan ditela jenkoaren hitzak. Ez bakarrik erizan, irako gaiak irakortuz, baina ere jenkoaren hitza otoiztuz eta gero zerbait eginez. Artazazu eta gehiago gastatzen baduzu, giberatakoan ordainduko dautzut. Ez gira ez, egun bateko giristinoak, baina bizi guziko giristinoak. Jesusen partzuaer. Jondoni Paulok idatzi du, bigarren irako gaia nola, kreatura guzietan Jesus den lehen sortua. Beraz guri dago harekin eta haren ondotik ibiltzea. Aste hontan, Sokorri Katolikoaren laguntzarekin, Pariseko edo Norteko hau batzu etorri dira. Oraiko Samariar haundie arguideen etxetarat. Kutari bakotsak ere badu zer egin. Eirarriko eliza hontarik ateratuta. Edo berdin zuek, zuen bizitokietan meza hau telebistaren medioz ikusi ondoan. Meza hontan Jesus gutarterat etortzen da. Hartzen gaitu bere familian, familia berriaren sutik ezartzeko. Zer horrea eta zer egimende ederrak. Haren eskuak gure eskuak bilakatzen. Haren beharriak gure entzuteko manerak azkartzen ditu. Gu Samariar bilakatzen.
ezetz begiak, ezetz beharriak, ezetz bihotzak, bai aste eta igandeon deneri, amen.